Kaixo, ni Ugaitz Getaria naz, FP Bidasoan erdi zikloa egiten elektrizitateana, eta gaurkoan Siemens V20aren variadoria esplikatuko dizuet pixkat. Variadorian datuak berrerazteko, lehenengo egin beharko duguna da, menua, dena itekuan menuari sakatuko diogu eta P0003 agertuko dugu. Honekin emango diogu OK eta batian utziko dugu. Berriro OK gordetzeko. Orduan, oain jungo gea P0010ara. Berriro emango diogu OK eta hemen jarriko dugu 30. Goraka emango diogu 30 arte. OK emango diogu gordetzeko eta orain gora egiteakun P0 970ra iritsiko gea. Hemen jarriko dugu 21. OK, eta klik bat entzun beharko duzue, horrek esan nahi du berrerazi egin dituela datu guztiak. Balio guztiak berrezarritakoan, da motorraren plakako datuak sartuko ditugu. Orduan, jungo gea P0 hirurehun eta laura, ok emango diogu, eta lehenengo eskatzen digu voltioa jartzea. Nere kasuan, txapa motorren 400 voltio sartu behar ditut. Orduan, emango diot fletxita goraka. Eta gordetzeko ok emango diogu. Hurrengoa joango naiz, 305ean, jarriko dugu amperioak, 0,44 nere kasuan. Ok emango diogu eta gorde egiten da. Hurrengoa 307 izango dela motorraren kilovatioak. Nere kasuan 0,12 da, orduan ez dut ezer aldatu behar. Ok emango diot gordetzeko. Hurrengoa, 308. Hau da kosenu de fi. Nere kasuan 0,75. Hemen ez da jarri behar 0,75 jartzen badu, ez da jarri behar 0,075, baizik eta 0,75. Geldituko zela 0,650. Emango diogu ok gordetzeko, eta 310ra joango gea. Hau direla hertzioak. Nere kasuan Europan nagoelako 50 izango dira. Orduan ez dut ezer aldatuko eta ok gordetzeko. 311ra joango naiz, eta hemen revoluciones por minuto. Nere kasuan 1395. Igoko dut balio horretaraino, eta ok emango diot gordetzeko. Horrela, motorraren plakako datuak ezarrituko ditugu. Makroak aldatzeko, datuak sartu ondoren, menuari emango diogu, eta 7raino igoko dugu nere kasuan, 7 erabiliko dutelako. Zuek beste edozer erabiliko baduzue, gora edo berarekin aldatzen joango zarete. Nere kasuan 7 denez, ok ematerakoan klik egin beharko du. Klik egiterakoan ikusiko dugu konfiguratua dagoela 7ra. Ez badizue makroak sartzen uzten, da nivel de accesoa gutxitoa daukazuetelako. Emango diogu P0003an okeri eta bat berrian 3 jarriko dugu parametro gehiagora sartzen uzteko. Emango diogu ok, eta horrela ezin bazenuten sartu makroetan, orain posibleko duzue. Si hemen V20 bariadorean makro zazpiak hau egiten du. S bata sakatzerakoan alde batera biratuko du. S bia sakatzerakoan kontrako aldera biratuko du. Eta S zeroak geldi egingo du. Baina potentziometro bat daukagu. Hau ez badiogu bere voltioak ematen, ez du giratuko. Orduan goazen egitea proba 0 voltiorekin. Emango diogu alde batera biratzeko eta pitatzen digu ezin duela. Beste aldera biratzeko eta pitatzen du ezin duela. Orduan, honekin bariatzen dugu zenbat voltio nahi dugu. Geozta gutxillo, geozta biro gutxillo ematen ditu. Geozta gehiago, giro eta gehiago. Orduan, ematen diogu potentziometroa 10ei. S bat sakatzerakoan, motorrak alde batera biratuko du. Esango diogu gelditzeko motorrai. Ikusten duzuten bezala, are-haraka ari da mugitzen, S bia sakatzerakoan, oneraka biratuko du. Ematen diogu potentziometroari, adibidez, pixka gutxiago nahi dugula, jaitsi egiten ditu reboluzioak. Eta horrela, bariatu ahal dugu potentziometroarekin. Berriro azkarra. Eta horrela funtzionatzen du Siemens bariadorean makro zero zazpiak.